Kaixo lagunok, gaurko honetan 3 bider lau zaz mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. 3 bider lau zaz jolasa 8 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalaren artean jolasteko jokua da. Jolasean hasi aurretik kaja zabaldu, jolaserako edukidan atara eta jolaserako prestatuko gara. Honetxe die jolas hontarako behar ditugun elementu danak. Alde batetik badauku euli harrapatzaile bat, bai? Edo 6 euli harrapatzaile hobeto esanda, jokalari bakoitzerako bat. Kasu honetan irudikatuko dugu 4 garela eta holan banatuko ditugu, bale? Bestalde, baditugu jolasian beharko ditugun 2 dado. Gorrixa eta horixa, honeko nitxiko ditut eskina baten. Badauku baita bai lorak, zenbaki desberdinetako lorak, batetik 10era, 2 aldetik daukienak, badibidez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bai? Holan 10era arte. Bestalde baditugu eulixak, bai? Zenbaki desberdinekin, eta atzean zenbaki horren biderkaketa emaitzekin. Eta azkenik, txikitxo honek, zorrotxuan datozenak, egurrezko eulitxoa. 3 bider lau zaz jolasa 2 modutan jolastu leke, aldaera errazean edo aldaera zailean. Aldaera errezakin hasiko gara. Eta horretarako 2 daduetatik bat jolasetik kanpo itxiko dugu, bai? Aparte sartuko dugu kajan. 3 bider lau zaz jolasa biderkaketak errepasatzeko jolas bada. Eta hor guk aukeratu genke ze biderkaketa taula nahi dugun errepasatu. Adibidez, lau, bai? Horrek zer esan gure dago. Lau zenbakixa daukon loria aukeratu beharko dugula, eta maixaen erdixen ipini. Honek lorak beda, ez ditugu bieko eta kajan etxeko ditugu edo jolasetik aparte. Eta jarraian, euli danak hartu eta atzekaldian 4 zenbakia agertzen dena aparte etxeko dugu jolaserako beharko dugulako. Eta gainontzeko danak soberan geratuko dira. Jolaserako behar ditugun eulidanak aukeratu ditugu ja, eta lorian inguruan barraiatuko ditugu maixan. Nola jolasten da jolas hontara? Jokalari gaztien hasiko da jolasian, eta norberak bere txandan inberko dagoena da dadua jaurti. Kasu honetan, 9 urten da. Jokalari danok aldi berian inberko daguna dadoa eta loreko zenbakixen arteko biderkaketaen 9, bider lau. Eta euli harrapatzaile honek gertu ditugunean, behinbarko duguna emaitza ahalik eta azkarren bilatu. Eta bilatu dugunean, zaz, euli harrapatzaile gainean ipini. Ondo emaitza zuzena dela ikusteko, behinbarko duguna da euliari buelta eman, eta ikusi 9 bider lau, ia 36 bai ala ez. Harrapatutako eulixen emaitza zuzena baldin bada, euli harrapatzaileakin euli hori harrapau dauen jokalarixak, egurrezko eulitxo bat irabaziko dugu, eta hori bere aurrekaldean ipiniko dugu. Jarraian, urrengoko jokalarixen txanda izango da, eta berdinen beharko dugu. Dadua jaurti eta danok bisibilibiko gare, eulixa ondo harrapateko. Jarraitzuko apurtxo baten jolasian? Galdetuko zuen, noiz arte jarraitzuko jolasian. Jokalariren batek egurrezko 8 euli txiki lortzen dagoenean bukatuko da jolasa. Eta lehenak 8 euli horrek lortzen dituena izango da irabazlea. Ojo, ze jolasak lehen esan dututen moruan aldaera berezi bat edo aldaera zailagoa badauku, bai? Gure izen ezkero, ingenkena da, loria jolasetik erretirau, bai? Euli danak jolasian ipini, eta zer geixo beharko gaunke? Bai, bigarren dado hori. Eta jolastuko gaunke biderkaketa taula guztiekin. 3 bider lau mai jolasa, biderkaketak modu divertigarri baten errepasatzeko jolasa izen leike. Gogoratu aldaera errazian aukeria daukotzuela jolasian zehar zuek adosten duzuen momenturen baten biderkaketa taula aldatzeko. Horretarako lora eta eulixak aldatu beharko dituzuen. Eta pentsa, laukuakin hasi baldin bagara, momentu baten guroela xeikuakin, bai? Xeiko biderkaketa taula ipeniko dugu jolasian.
Nik uste dut jolas divertigarria izan eta buruan pixkatez, arintzeko eta bizkortzeko aukerako izan lekela. Gaurko bideo hau gustuko uki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri ukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.